Jasarpena da Kobazulo gaztetxeko proiektuan parte hartu duen gazteria jasan izan duen egoera hobekien deskribatzen duen hitza. Azkenengo bilabetetan kapitalaren eta jabetza pribatuaren zipaioen ia eguneroko bizitek lokal barnean egin zen autogestio lana ikaragarri ostopatu dute. Horrez gain, Barakaldoko jaietako gazteguneko goizean zehar bizitako pasarte tamalgarria gehitu behar da. Lokaleko jabe espekulatzailea kontratatutako zerrailagileek gaztetxearen zerrailak aldatu zituzten. Gainera, lokalera berri sartu ginenean, ertzaintzak legez kontra kaleratzeko saiakera egin zuen. Azkenik, atzo Polizia Autonomiko Espainolak aurrera eramandako kaleratze eta sigilatzea jendartearen odola irakiten jarri du. Izan ere, jakinarazpena, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak sinatu du, eta ez eskumena duen epaitegiak. Baina hau ez da guztia, Kobazuloren desalojo eta sigilatzearen data jakinarazi ez digutenez, ertzaintzaren eskuetan gelditu da militantziaren ahalegin eta nekeaz lortutako material guztia. Barakaldoko gazteria errebeldea gaztetxe baten beharrean sinisten jarraitzen du. Hala espekulazio zen jabetza pribatuaren kontrako ekintza zuzena bezala, nola kultura eta aisialde alternatiba askatzaile eta herrikoiak sortzeko eta eragile gazte sozial eta kulturalen antolakuntza bermatzeko.